Goizeko ordu bata eta 14 minutu, pronostikoak betez, 22 eta 15 irabazi dio Xabi Rekaldek Unai Alberdiri, Azkoitiako Gurea pilotalekuan jokatutako buruz-buruko B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako A multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokan. Gogora ezagun, biek ala biek joan den astean final 8renetako kanporaketa jokatu behar izan zituztela, batetik Alberdik erraz irabazi zion Salaberriari Logroñon, eta Rekaldek ere hasieran estuasun batzuk igaro bazituen ere, irabazi egin zion Josu Eskirozi Bastidan. Honen bestez, bi pilotariak dinamika honean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta hasiera ikeragarri gogorra izan da. Lehenengo bisakeak, Unai Alberdirenak, funtsezkoak izan dira. Norgehiagoka hasieran bietan tanto egin baitu, eta biak harrigarria izan bada ere, zabalera atera ditu ikeragarri arriskatuz, baina gero horrek hirugarren sakean Xabi Rekalderi zalantzak sortu dizkio logikoki. Hala ere partida oso gogorra izan da, batez ere hasieran, tanto oso gogorrak erritmo bizikoak, biak ala biak oso ongi jokatzen, elkarri min egiten, eta batez ere aipatu beharra dago Xabi Rekaldek biparetaz eduki duen eraginkortasuna, buruz-buru ikeragarri jokatzen duen pilotaria da, ezker eskuin pilota oso bizi mugitzen du, aurkaria asko behartzen du atzeko kuadro horietan, baina batez ere hormabikoarekin min handia egiten du, eta zenbaitetan Unai Alberdik ezin izan dio ekidin. Alberdik ere, tanto onak egin ditu, batez ere sakearekin eta errestoan ere asmatu du, eta naiz eta partida galdu duen aipatu nahiko nuke Alberdik egin duen hasiera. Ikeragarri sufritu du bere profesional ibilbidean, lesio asko, bolada txar ugari, eta orain berriro ere txapelketa jokatzea, gainera final 8renetako kanporaketa hori igaro, eta gaur hasieran bederen maila hori ematea, beretzat ere garrantzitsua da, konfiantza hartzeko, motivaziorako, eta aurrerantzean ikusiko dugu, ea ze garapen izaten duen Alberdi, baina gaurko hasiera behintzat oso ona izan da berea, kontuan izanik joan den astean ikeragarri jokatu zuela Iker Salaberriaren aurka. Eta, Xabi Rekaldek ere eutsi dio partidari, eta 12 eta 10 iritsi da lehen etenaldira aurretik, eta horra utzi da, nola baitean partida, Alberdik horre utzi behar zion, baina Rekaldek sakearekin asmatu du, hormabikoak egiten jarraitu du, indarzu, baina gainera pilota hobeto gurutzatu du, eta noski indarrak ez ziren hasierakoak, eta horren ondorioz 18 eta 12 iritsi da bigarren etenaldira, ordurako jada aldea ikeragarri zabalduta zegoen, Alberdi bera ere amilduta, jada pilotakada askotan sufritzen, hasierako defentsa hori noski ezin erakutsiz, eta gero, estutu du apur bat markagailua, baina azkenerako 22 Xabi Rekalde iritsi da, oso maila ona eman dute biek ala biek, baina bigarren zatian Rekalde fisikoki hobeto iritsi da, eta ondorioz partida haustea lortu du funtsezko garaipena Xabi Rekalderentzat, badakigu txapelketa honetan hautagai nagusietakoa dela, zalantzari gabe, kontuan izanik afizionatu mailan zenolako maila eman zuen buruz-buru, eta Unai Alberdik naiz eta galdu eta triste joango den etxera noski, esango nuke aukerak badituela, oraindik ere aurrera egiteko, gaur batez ere hasieran eman duen maila aparta izan da, ongi sakatu du, defentsan ere ikusi da fresko dagoela, eta orain buruzari naiz, ez da hurrengo astean edo hurrengoan jokatuko duen, kontua kontu gaurko partida ahantzi, akatsak zuzendu, eta hurrengoan maila berbera ematen badu, hasierako maila hori behintzat aukera handiak izango ditu irabazteko, eta Xabi Rekalderen bolada honak ez du etenik, gaurkoan ere hasieran sufritu du, hortzak estutu behar izan ditu, baina gerora ikusten da, partidaren bigarren zatietan oso ongi iristen dela, ahalez eta aurkari asko baino gehiago dela, eta gaur bere hautagaitza berretsi duela, esango nuke, Dimako aurrelariak. Gogoratu beraz, Rekaldeko 22, Alberdik 15 Azkoitian.